Erakutsi, zer deko? Salmenta txarra egin zendun harimie diruaren orde zerrukirik ez dozu euki erpiek atara Susanian bizio danak atrapeudosuz zeran urten zeu jakin gozu eskorpioie ikutute zauz. Hau gure txasontzi piketa da. Hau da guk egin duguna. Mira ze polita. Zerotik azten da Bizere guztize Hau da Da kantu barri beten zuten Ez natuko zara No! Hau piratan itxasontzia. Azken melodia dantzaren Amaitzen goban natien Hau da gure itxasontzia. Atrapeute zago zela